Jaun Andreok, pilota zaleok, zer moduz zarete? Hondarribian gara, Hondarribiko Grand Slamaren Aialai World Touraren barruan dago. Puntuagarria da, lehiaketa horretarako Hondarribiko Grand Slama. Eta gaur bi finalerdiak izango dira, lehendabizikoan parte hartuko duten bi bikoteak. Hemen duzue, alde batetik Olaran eta Etxeto, bestetik berriz Beaskoetxea eta Lopez, eta honen ondoren berriz bigarren finalerdian beste bi bikote hauek izango ditugu. Goikoetxea eta Irastortza, Ola eta Del Rioren kontra. Felix Espila, zer moduz gara? Ondo, betiko bezala. Bueno, bi partida dauzkagu. Bai, ikusteko moduko, Gaina be, lehenengoan, gaina be, nik usten dut oso kompetitu izango dela. Ikusitxe pareja biziek esan jokatu dauen ligian, gogorra izango da. Bigarnean, behar bada Goikoetxea eta Irastortza favorito? Bai, hori ikustu, nik momentoz, baina, bueno, jokatu bida, betiko moduen ez da. Da, Ola eta Derriope bi partida biziek irasi daue, uste no, ez batak galdu ben. Bai, lehenengoa galdu eta bihar nahi irasi, baina, bueno, itxura hona moen, da, bueno, ikusiko dugu ja, ze pasatzen da. Lanean hasteko prest. Lehen partida honetako lau mutilak. Sakea gorri. Nikolas Etxeto, Baionesak emango dio beraz hasierari partida. Jan Olaranek emango dio hasiera partidari. Eta atzelaria du Nikolas Etxeto. Bata Pauekoa, bestea Baionarra. Hasi da partida. Agizue, bi jokotara dela, bi joko irabazi beharra dago. 15 tantora joko bakoitza. Bana egingo balute, 5 kintzera jokatuko lukete, beste joko labur bat, eta horrek erabakiko luke auzia. Olarenen errebotea, Unpagoran bikain emango du. Eutsi. Etxeto. Erki jarri du pilota hori, erki eutsi dio Etxetok ere. López. Bikain. Berotzeko tanto ona dute atzelariek. Ona. Errebota ederra, bikain. Azte pilota sartu duen hor Beaskoetxea. Pixka bat pasatako pilota zuen. Ongi Manuel. Zenolako sentsazio ematen duen Lopezek, oso gutxi behartuta. Bai, errez jokatzen da. Besteko palanka dauka eta oso. Errebesakin gaina be, ondo atzeratzen dago oso indartzu eta palanka buru gazta. Eta hori ez da juten batzuk garresi sartu eta velozia emota estontzine juten da, zakatu garrik. Eta hori partidantzako nada, Zer horta ez duzu esforzo egiten ez aurren beste kantzetan. Zer bat, pelotari batzuk ez duen esforzo egiten dagoela eta azkenako kantzau egiten da. Solina, falta gero. Lehen da biziko tantoa gorri entzat izan da, Beaskoetxeak saskimuturrarekin jo eta kanpora. Pilota saskitik kanpora alegia, orain errebotea txapapera joan zaio. Hotxe amar gelditu da.
Bai, da gero Gorrisek gauza dukona, fisiko bai, Olararen betzet oso ona duke eta etxeteko. Orduen partidu gogortzema da utzikutze, Olaranen sakea, errebote ingurutik. Eutsi, Imanolek, bazterrari itxasia, pilotaka da hori. Pagoran, erraz. Jaso. López ez zortzitik atzera. Azken unean ies egin du hor. Errebotea Olaran entzat. Eskumaz López. Ez du behar beste luzatu hor. Beaskoetxea. Oso ondo ere. Jaso Olaranek atzera Diego garrotu gabe, baina oso leku gaiztoan jarri du pilota hori. Azpi-azpitik joan da. Pumpa laster saiatzea beste erremediorik ez du izan, baina bazter-bazterrean zen gaiztoa. Bai. Eta bi tanto gogorrak, hasieri, Bai, hiru tanto dagoeneko. Eta, bai. Lanean. Hirutik bi tanto intzat, lan asko egindakoak. Sakea. Diego Beaskoetxeak irudietan duzuen, lehen plano honetan duzuen mutilak aterako du. Miami sortua. Aitak. Gonzalo Beaskoetxea txiki handiak han baitzi arduen. Baina Gernikan hazia eta Gernikan pilotari egina. Ondo, txista. López. Kanpora joan zaio. Pixka bat katiatu egin zaio. Bai, zestuan. Eta ezkerron maio duenean kontrakantxarako bidea hartu du pilota horrek. Luzegi. Ordu aukera txokoan pausatu du. Ongi iritsi da ba. Erraz iritsi da. Eta hiru tanto, hiru zeranak. Bai. Orain arte Gorriek lortu dituzten hiru tantoak, hirurak Beaskoetxeak utxegindakoak izan dira. Eta bera, hemen, erraz iritsi baita. Erretz. Oso erraz. Baina gero sartzen ez du asmatu. Huts handia. Ez dio hasiera ona eman. Gernikarrak. Olaran ere. Pilota zailak sartzen ari dira. Bata bestearen atzetik. Etxetan pixka bat jeitsi eskuinez. Ondo Beaskoetxea. Eta berriz ere leku txarrean jarri dio pilota. Bi aldiz, bibide leku berdina.
ikusiko dugu. Hor eskumaz geitsi egin nahi izan du Etxekok, baina Beaskoetxea sartu eta lekutan jarri duen pilota. Errebote ingurutik, ondotik eutzi eginda sartu du, ongi gero, Olaran. López. Arki, Zumaierra. Erraztasun handiarekin sartutakoa hori ere. Rebotea Beaskoetxearentzat. Erraz berriz ere López. Olaran. Rebote indartsu oso. Eta Jaso. Botxamar geratu da, baina Jaso egin du alere. Bai. Txitxakan bile junda, baina zuta ondoten. Ordu aukera, kanpora! Aukera garbi izan du. Jan Olaranek. Ja, ikusi du gainera, Beaskoetxean untzegoen, eta ez zeukan batere arriskatu beharrik, baina... Ja, tantu dominote ibili da, eta azkenean tantu amaieran txartu gota. Azken front honetan esko zabatzen ikusi duzuzten. Esko txapagaine postu mota kostau eta hori erratzuten da kanpora. Eraman, Olaranek. Erki etxetan. Hori sartzerik ez du izan, Pumpagoran errebesez. Saski muturrarekin jo eta ezin errenditu. Launa. Arroxa marrein du pilota horrek. Gora. Barruan. Justuan, baina bai, barruan. López. Ondo. Indartsua, bikain Imanol. Barrura, luze jotakoa izan da eta iritsi egin da López. Partia gorra ikusten ari gara. Bai, gaina be, remate gitxi, momentoz. Piloteoan. Da emeretzi pilotaka da, denera. Erki etxitakoa bien tartera, haze pilota sartu duen Olaranek. Zinez zaila. Ongi López. Pilotaka da, tanto honetan. Zeratu zaio, Beaskoetxeak, Ormabikoak kanpora. Orain arte jo dituzten Ormabikoak, denak kanpora joan zaizkie.
Bost eta lau. Olaran ez konfiantza goten hor, bote puntu sartza, Bai. Eta pilota zaila esartu ditu. Nabarmeño, atzaia gainera, Fronto horretan zaitu, Urmabiku uste metro baten okerra izan du. hori etxe ez da horren matzen, zer berak ondo botatzen da Urmabiku, da hori etxe gitxitxe botatzen da. Ez da fronto baten ez emazen zarrexea botako bat. Zer aukera gutxitxu, eskumia sartzen da hori aurrin, botateko, baina fronto horretan ikusten dau. Horain honetan Txetori saskitik irten egin zaio pilota. Bosna. Bi eta utzi irabazten hasi dira. Olaran eta Etxeto, Beasko Etxeak galdutako bi pilotaren ondoren. Gero Bina, Iruna, Launa, orain Bosna eta sakea Diego Beasko Etxearentzat. Lopezek errebote indartsua izan da, aurrean bote egin dio eta saskimuturra egin jo du. Atzelari Zumaiarrak, 6 eta 5, errebote ona. Bai, bizi da bizi pelota bardina zolgatzen, ja bizitxu da asko. Hortxe onzue. Eta tanto. Eta horretan txeari da ondoen Beasko Etxeak. Errematean eta ez dauka inspiraziorik eta zailtasunak ditu gainera. Ezker horma neurtzeko garaian eta pilota garbiak ere galdu ditu. Baina gero hor bederatzi 10-11 pilota zailak jartzen ari da. Bai, askotan botatzen da, ez da horrein atzelari saienketa. Horre bezamar diren, horre ez da erratzak peloti ezartzen. Botatzen mozu baina ezker horma, hori txaro. Errebotea, eutxi Nikolase. Errebote ingurutik sartu Lopezek. Olara. Beasko Etxeak arro bote handia egin araztera, baina garaiz aurreratu da Lopez, gero jeitsi ikain Olaran. Erki Lopez Zabalera, erremate ikusgarria egin du orain honetan Paueko aurrelaria. Denok ustekabean harrapatu gaitu. Bai. Nik hori jugua dio izta asko guztan hori, Nik beti aurrela izatza Zabala asko esbotateko, zehor normalien hartzen moda kontrarizuk, aukera onkixe dauketantu ametzeko berak. Bai, eta norberak ere arriskatu egiten du. Baina ondo ututza eta oso ondo egiten zaio. Abiadura eman dio eta gainera engainatu egin du Beasko Etxea. Uste dut, lehenengo remate botatzen dala eta tanto. Hor bigarra. Eta bestearen atzetik. Bi erremate dotoreo egin ditu orain. Aurrelari frantziarrak. Eskantzu. Zortzigarren tantoan badute atxeen aldetxo bat hartzeko eskubidea, araudiak da maiena. Eta horixe baliatzera etorri dira gorriak, partida gogorra baitoa. Ia 19 minutu, 166 pilotaka da. Eta hemen auskoak ere izan dezake.
zer esana. Aialai World Tour lehiaketarako puntuagarri da Hondarribiko Gran Slama. Lehenbiziko finalerdia dau, bigarnean berriz, Goikoetxeak eta Irastortzak jokatuko dute Ola eta Del Rioren aurka. Atxegen alditxoaren ondoren. Sakea Jean Olaranen esku. Eskuinez orain. Rebote gotik eutsi. Txokoti zabalera berriz ere iritsi eginda Diego. Txapa gaineko ederra. Ondo! Berak errematea, sartu Diegok ere, nio. Defentsan ere biak ondo, hor pilota zailak sartu dituzte, efektu ondiarekin zijoazen pilotak. Barrura, eutsi Lopezek. Eskatu eta eraman, Beaskoetxea. Moztu berriz ere, osongi. Txokora guztiz engainatu ditu aurkariak. Zer nolako kantoa jokatu duen. Eta orain arte laukotean nabarmentzen ari da gainera. Bai, eta Olaran oso serio jokatzen, eta askonaz metan, tantu ditzen. Defensa oso gogor. Begira, hemen pilota hori harrapatu, eta gero txapa gainean nola moztu duen, zabal-zabaletik txokora efektu ikaragarriarekin zijoan pilota hori zaila zen gelditzea. Bai. Baina oso ondo gelditu du, gero berak kontraerasoko jokaldia. Eta hor tikitaka bizi-bizian ibili dira. Eta azkenean Olaranek bukatu. 6 egindako ditu. Ez dakit ez ote duen ukitu Olaranek, baina zalantzak bere abusatu zaizkigu, tantoak norentzat behartzuen. Etxetok ere saskin muturrarekin jo behitu. Hortxe guzue. Ez du ukitu, ez du ukitu, ez du ukitu. Hor ikusten da. Hori parkamen eskatu, etxetok usten dut, ez dut zualako eskatu. Pelota hori bera eskatu miuan. Indartsu Baionarra, errebotea Beaskoetxearen entzat. Beharki. Errebotea. Oso jarri du. Ongi sartu etxeko. Olaran. Zazpiti reboteatzen. Lauter diraino joan da, eman dio. Irten zaio Lopezi, edarki. Txula hori, txula. Ez. Aurretik jo du. Lurra, aurretik egin du botea eta desente irten zaio. Lopez. Ai.
Eta hor berandu xamarra aurreratu da, bote handia egin dio Lopezi eta gainera baztertu ere egin zaio. 10-7. Hiru tanturen alde polita dute une honetan. Olaranek eta Etxetok. Deritxo handiko reboti zerak, Olaranek, Alaxe izan da bai. Amaikan jagia egin, ongi gurutzatutako sakea, errebote ingurutik Lopez. Ides egiten ere lanak izan ditu, haueko aurrelariak. Utzi egin behar Lopezek, erreboteak gora joan zaio Beaskoetxeari, ematera joan da. 11-7. Eta aurrelari sekentza jundala, alturi mota baina, gori. Olarani ez dio sartzeko aukerarik eman nahi izan. Eta ematera joan denean gora alde egin dio. Lopezek. Olaran. Txokora arro baina urruti zegoen Lopez iritsi eginda. Zabalera jokaldia Zumaiarra, Gonki Nikolas. Beaskoetxea. Atzera ezin pasa. Osoki Beionarra. Hori ere sartu. Bazterrari helduz zikoan pilota hori, gero irten zaio Beaskoetxeari. Olaranek sartu. Bote handia eginarazi. Ongi aurreratu da Lopez. Erki. Asko gustatzen ari zait. Bai, defensan ikeragarri dute. Ongi Lopez. 250 pilotaka da. Errebote ona, bikain Etxeto. Eskatu dio, erreboteatu, Beaskoetxea. Erki! Bai polita errematean. Bai. Ormabikoarekin mehatxu egin. Eta aurkaria Zabalera bidean jarri. Eta zoragarri. Utzitako horrazei jauzia egin duen. Olaranek. Hemen txeguzue. Azken erremate hau. Oso polita. Tanto garrantzitsua zen hori urdinentzat. Zai jarri zaizkie gauzak lehenbiziko joko honetan. Olaran azpitik. Eta ez zaio berak espero beste irten pilota hori aurrelari Gernikarrari. 12-8.
Ahí va. Zer da, frontisek ero pelot? Ahí va, Lech. Ez da gibani zer esan. Pilotari begira dago, Olaran bera. Bai, Begira. frontisek joten da horien. Betxu. Ahí va, host. Koskaren frontisen, Bai, zerbait egongo da, edo bestela pilotak berak ondo moten da, labura. Arretzen da jogatzen da. bai, begira aritu da Olaran, suerte handiarekin egindako tantoa izan da hori. Hain nabarmen zabalera egitea, ez da normala izan, baina Oskaren bat joko zuen pilota hori. Momentu txarrien, Ona mairu eta sortzi. Garrantzitsua zen bai, orain amairu eta 8. 5 tanturen aldea. Atzera indartsu irten egin zaio Beaskoetxeari, pasa honek ere. Erki etxeto. Diego horreixe botatak gutena, Behatzi, 10, 11, ia. Antxe behartu nahi ditu aurkariak. Errebesez eskura eman dio Lopezi. Eta horretxe tokezin, jentzuen errexen. Ez, usten zu danak hortxe. Hortxe be, behatzi de, 10, ezker horma gaina, gune txarto torriako sartzeko. Eta errematerako, jagina, Ormabikoa jotzeko konfiantza galtzen duzunean, aurkariari ere askoz min gutxiago egiten zaio. Ze badakizu, aurkariak badaki, pipareta nik etzia joko honek. Eta orduan zulo txikiagoa geratzen dira, eta geratzen zaion argumentu ia bakarra, horixe da, hortxe. Sartu, eta albaldina da pilota txarra jarri. Errebote ederra izan da pilota zail jarri di oso Lopezi. 14 eta 9 lehenbiziko jokoa. Ia sakelan sartua dute. Olaranek eta Etxeto. Atzera Beaskoetxe. Eutsi Nikolasek. Ongi aurreratu da. Barrura Olaranek. Atzeko kuadroetan behar besteko nagusitasunik ez du erakutsi Lopezek, Felix? Ez, epa. Erraz iritsi da, baina boztaia dio du pilota. Gero, fronto honetan roboti asko urteten dago, peloti da oso bizize da. Eta esko txula zertetan, da gaina Etxeto kurritzen badu txula hori, bajoten dagoen behien asko urteten dago, eta gero roboti mina mitzitzen dago, eta hon nik uste dut, nik uste pelota motel bat da, beste joko bat atako hori. Hiru zio galdu baina beste joko bat. Nik uste dut, unas pelotionaz, egorri ziretzen momentos komodaz. Errebote oso luzea, goian izan dela adierazi du aurreko epaileak. Atzekoak ez du hain garbi ikusi, baina aurrekoari begiratu dio, eta ark goian izan dela adierazi du. Dudan geratu naiz. Bueno, bekaldin txapa urran ibili da, baina neutzeko bekaldin jodau. Dudan geratu naiz. 11 eta 14. Hiru tanto jarraia. Hortxe utzi behar. Beste lau behar.
dela aste bi 3 eta 8 batek ihes egin zien beraiei. Beaskoetxea eta Lopezi eta orain bereiek irauli behar. Errebote luzea. Barrido. Zen pelota sartu du. Ikaragarri zaila sartu du. Atzelari Baionarrak. Orain aurreratu, sartu, eta ongi atzeratu. López. Txula, egun. Eraman. Lópezak eskatu eta 8tik atzeratu, errebote oso luzea Olaran entzat. Ganetik. Pasa egin du. Aurre xamarrean hartu pilota Lópezek. Hor jartzera bakarrik ez da joan ematera joan da zeukan guztiarekin. Hortxe duzue. Eta zarritzen da Lópezek hori, front honetan, Peloti asko bizitzen danein, aurri datzen daunen, jotzen dago hor da Ganetik pasau aurrela dixe, Bueno, ez dute etxi. Lau tanto jarraia. Beste hiru gatzako, Gauza galdatu ina. Bai, orain Olaran jokoan gutxi gau sartzen ari da. Eraman. Beaskoetxea. Nikolas. Moztu bien tartera eta tanto. Larri xamarri bitxi da hor López. Ongi Olaran, lehenbiziko joko honetan pilotaririk nabarmenena bera izan da. Azkenean bederatzi egindako izan ditu. Jokor bakar baterako, ez da kopuru makala. Eta bertan onda, López, eskuen epiden nintzeko. Bertan onda. Hortxe duzu, Baina, gero. Eskat zabaldu biako horren momentu horretan da hori txigibalu zen du. Baina, bueno, urdinek gauza dauna, biharra zetarako sensazio hobetzen junda. Zadia tanto jarraian egin dago eta beste... Horrek ere balio du, bai. Horrek ere balio duenez. Orain, beste bi joko jokatzea eta jokaraztea beste erremediorik ez dute. Orain partida irauli egin behar. 15 izango da bigarren joko hau ere. Hori irabazi egin behar eta gero hori aurrera aterako balute. Hirugarren seta postantu txora litzateke eta legoke finalerako txartela. Gogoratu Hondarribiko Gran Eslamari dagozkion bi finalerdiak emango ditugula gaur lehendabiziko honetan. Dagoeneko 29 minutu daramatzate ia.
Partidu gonak, semifinalak. Beaskotxearen sakea. Diego. Agarra. Erki jarritako izan. Hobeto zaila. On López bera berrebotera pelota eskola eta nabil. Eskutxea rebotea bizela. Diegoren sakea. Zaki. Luzegi. Amaikan kulpa egin. Ongi gurutzatua. Amarretik Etxeto. Errebotazoa. Ondo, pelota sartu du. Ia pasatutako pilota sartu du. Oso ona. Jaitxi eta zanto. Pero hasiera ona eman diote bigarren joko honi Urdinek. Lehen usetine sensazio honak jamaitxu daue, hor erotanto jarraien daune eta hon jarraitxutzen daue. Txokora iritsi egin da Beaskotxea. Olaran. Pagoran. Seguru López. Zain jarri Eusi Olaran. Berriz ere Pagoran. Erki. Olaran bila. Txokora. Erra. Tanto honetan bigarren azuen hau. Hor Saietxeko postura jarri eta lehendabizikoa harrapatu du Beaskotxeak bigarren hau ez. Betxu irizetan eman Urdin igual hori konbeniakola, pelota motela hau eta horretxe eta ez. Zegoen egin jabe Lópezek zagoten modun rebotin pelota eskolaten da Beaskotxea eta minen itzen egin jabe, tantu ditzen. Olaranen sakea. Beaskotxea sartu da, ez du behar beste gurutzatu. Askoz ere otzago dago pilota hau. Ezin Nikolasek. Erreboteko zuluan jarri du pilota hori. Atzelari Zumaiarrak. Eretik atzelari Zumaiarrak ez. Aurrelari
gernikarrak jarritako izan da eta ontsu zuen. Rebote beretik saiatu da. Etxeto baina ezin. Rebote ondotik berriz ere. Beaskoetxea. Abiatura eman dio, baina ez du hor aurkaria behartzerik lortu. Erkietxia eta tantoa bera. Osongi hor, Etxeto. Eta berriz ere saskira. Aurrekoarekin ez dira oso gustura geratu. Berrogeita 7 minutu daramatzate lanean eta oraindik bigarren joko hasi berri. Aurrerako pelota eborde zestu barruan dugu da. Olaranen sakea. Eta berriarekin ere, erki gurutzatu sakea. Ondo gorez. Honekin jartzera joatearekin jai dago, Honi dena eman behar zaio, errebotera joango bada. Afronto neko bastante lucida eta gol jobida pelota motelaz. Ai. Pelota barri zeusen guzti dago, eskapada itzen dago, da jaikisa itzen dago hori zuzen, da oker. Ez da erretza sartzen hori. Errebotea. Aurreko orman irristegin du pilota horrek. Eta leku txarrera joan zaio. Etxetori. Ormabikoa Dottore. Ez dira, Ormabikoarekin tanto asko egiten ari. Ezkerreko orman gitxi jota, Oso gitxi jodo. Hemen txegutu, asko irteten denez. Ondo neurtu beharra, gutxillo, ari indar gutxi emanez, heldu egiten dio eta. Barriparetaz, bi egin ditu Olaranek, azkeneko sakea restoan, bat du. Beaskoetxe. Ez, Beaskoetxe bat ere dejadaz bat. Moztuta beste bat, errebotean egindako 3 eta atzean beste 3. Ai! Itxe. Sartu Etxetok. Atzera. Zumaiarrak. Ikain. Baionesan.
Eta Beaskoetxeak punpalastea erreztu osmatu. Hori eskate Lopezen kulpi izan da, pelota hori ikusi da honi bajatzen eskatu nintzen. Agitxiko beratzi da bola. Beste huts bat, Gernikarrak. Ezker orman garbi irten zaio, baina Euskalanta, Uztaiaz dio eta kanpora. Horain luzeago, ongi gurutzatua. Zulotik, eharki, etxeko. Atzera Beaskoetxeak. Punpagoran, ondo, Imanol. Oso motz geratu zaio. Espero baino asko ere laburra geratu zaio errebotean pilota hori Beaskoetxeari. Lopezek ere luzeago espero zuen 6-4. Lautatu jarraian egin dagoen. Porsche. 4-2 aurretik izan dira. Diego eta Imanol. Azken laukintzeak. Olaran eta Etxetorentzat. Tartean Beaskoetxearen laguntza muti xamarrarekin. Ederki sartua, Ormabikoa eta tanto. Bikain. Oso lan ona egiten ari da Olaran. Olaran figura izeteko bai oso faltak da, baina ostotzin oso ondo jokatzen da. Defensa handik egin da, rematau ez da asko itxen, ez da rematatzaile, baina itxen dagoena remati nahiko ondo. Defensa daute honen espada dauke, honen teiko. Sartu nahi izan du baina joan egin zaio ez dio grazia handirik egin. López de Vera peitezin guztiz ez horreixo bota dago. Lopezek ezin sartu hori, 11. kuadroan baztertu egin zaio, 8-5. Eta Lopez arnasa pixka bat hartzera dator, eta ideiak ere zintzurrarekin batera freskatzera. Ondo etorrikoako gaina be, Horentxe dukate reazionatu behar. Lehenbiziko jokoa galdua, eta bigarren honetan 8-5 atzetik. Aurretik 4-2 joan dira baina. Berrogeita 15 minutu partidak. Pasatutako pilota izan duzu. Imanolek aurre xamarrean hartu du, galanta eman dio, eta erreboteak pasa egin du Jean Olaran. Beaskoetxeak ez, Olaranek txokoan edarki utzitakoa, aurkariak engainatuz. Etxeto jaitxia.
Olaran moz geratu zaio, baina eraman hori ere. Jo. Zer nolako lana egiten duen. Eta gero ondo preparate, fizikotik ondo preparate da. Guaintxo ondain aurrien, Ostabe torri dauna, reboti eruta, Ostabe aurrien. Ondo, Etxeto. Rebotea Olaran entzat. Efektuarekin barruran zetorri da. Zera Lopezek. Pasau ez. Gero sartu. Amabitik Zomaiarra, errebotera. Txarra. Ondo, zer pelota sartu duen. Jaitsi Etxeto. Errebote ondotik, Guts Imanole. Bai, hau Guts garbia izan da, jarrita zegoen. Eta garai txarrekoa oso. Horretara joan da Etxeto, bote handia egin araztera. Eta horrega. Bederatzi eta bost eta erreakzionatzeko gero eta tarte txikiagoa geratzen zaie. Diego eta Imanoli. Batak endat tanto bat, eta beste indago zazpi. Dau eta bi, hundi urdinek giroazten da. Alaxe da, bai, zazpi eta bateko partziala. Erki Etxeto. Sendotasun handi erakusten ari dira bikote gisa korriak. Seguru, baina Etxeto oso seguru, eta peloti atzera botaten, ondo jokatzen, Olaran bai. Markagailuak ezurrik ez dio gaur ere. López, jaitsi. Erki Etxeto. Asmatu Bilota bastartzen zijoan Marantz Goixamarrean sartu behar eta ezin izan du Nikolasek. Sakeak 6, errestuak 9. Pilota hori 6 terditik Guts galanta egin du Beaskoetxeak. Amar eta 6. Eta momentu txarretan tantu galtzen. Alaxe ari dira, bai. Aukera handiak ematen ari dira. Beaskoetxeak, Olaran txokotik zabalera, horrezko inbeste zabaleratu. Lehen jokoan gisa horretan egin du tanto zoragarri bat. Eskatu eta eraman Olaranek. Beaskoetxeak López utzi. Astindu Jaso Lópezek. Marino. Olaran atzelariaren prest zegoen, baina konfiantza handia dauka erdi pasatutako pilota horietan. Beaskoetxea. Barrura arro bote handia egin araziz eta lortu du helburua.
horretaraxe joan da. Indarra hundirik gabe, baina bote aurrean eginarazi, bote handia eginarazi eta behartzera. Eta Nikolas hortxe guzue. Pelota ondo juten da, bote korrido etxeto, baina hor, utzein dago, utze nabarmen. Bai. Zazpi eta mar, tanto garrantzitsua zen. Urdinentzat. Ordu bete eta 2 minutu terdi partidak. 454 pilotaka da. Jokoan arro. Erraz iritsi da López. Gero azpitik emano. Eta Etxetori esegin dio. Abiadura ikaragarria zera pilota. Eta hor oso modu desberdinean tiratzen dio pilota Lópezek. Atzetik palankaren bitartez gorputzik asko behartu gabe aritzen da, baina gero 7 eta 8 eta daukanean hor ematera joaten da. Eta abiaduraren poderioz indarrez lortutakoa izan da azken tantori ere. Uy, qué pelota se fue. Echarte viene. Ondo López. Rebote ona de Askoetxeak. Diego. Azpitik atzera. Eutsi Etxeto. Sale. Nikolas. Horma bikoa eta tanto. Bikaina izan da. Aurreratik botaban bat, eta ondo modun. Perfecto botaban da. Bikaina izan da benetan. Eta tanto gogorra izan du, Bai. Oso tanto gogorra izan du. Indarra asko barik, baina markolte bakarrik. Dotorea benetan. Eta balio handikoa. Amaikan. Jagia ondo gurutzatua. Erreboteko zulotik ezin Etxetok. Begira, jarri du pilota Lópezek. Eta sartu ezpalitz. Txula hongo Pilota gaiztoa zijoan hori. Bederatzi eta 11. Garrantzi handiko tanto hau ere. Askoetxea. Leku txarrean jarri du, baina oso ongi olaran. Sartu Lópezek. Atzera berriz ere Txularen bila eta sartu beharra izan du ostera ere Baionarrak eta azken bitantoak hortxe lortu ditu Imano Lópezek. Partidu gogorra jokatzen da, pelota asko sartzen eta pizka gasolina falta iboli dugu. Litekena.
Partida ez, baina jokoa berdintzeko aukera urdinek. Olaran abiadura eman dio Saietxetik eta hortxe lortu du helburua. Orain honetan abiaduraren bitartez tanto egitera joan da eta bai lortu ere. Ezker horma begira hemen ikusiko duzuen. Ezker horma askorik jo gabe, baina indarrean. Eta Beaskoetxeak ezin, 12-10. Denera 15 egindako ditu Jan Olaran. Eta galduak 4. Beaskoetxeak eginak 8, galduak 6. Eta zeutsa egin duen orain honetan Imanole larrutik ordaintzekoa izan daiteke. Ia ekarrian egon dira, Bai, 11 Lau eta 2 aurretik, ero launa, 7 eta 4, 9 eta 5, eta tanto bakar batera jarri dira, baina jarriz ere alde polita baino gehiago, edarra bitanturen faltan 3 alde handia. Baina horretxeto orain askotan behartzen ari dira. Hau ere sartu beharrekoa zuen, baina ezin izan du 11 eta 13. Bai, aurrin artean Etxetok eskure botatza, 12 kuadro ingurure, eta hortik Lopez Epa txula Urrinabari botatzen dago. Eta txula junguzan, Lauan Lopez Erak, Etxetok txula junguzan, pelota hori. Gutsu epaiek zena ziketzen dagoen ez da. Zaki. Diego dagoen fisikamente argala ondo preparata eserrize botatzen dago asko. Eta Zaki eta eran dara musten da. Bai, fronto guztiztan Diego bada jokatzen, guztiko zu epaile beti ziketzen hori. Zer di asko botatzen da. Honek ez dauka gramurik soberan. Inbel-zimela dago, argala, baina gorputzak eta gorputzak izaten dira eta zerti handia botatzen. Beaskoetxea ongi. Ia pasatutako pilota, baina Lopez. Bien tartean ondo Olaran eman egin dio. Eta Lopezek ezin. 14 eta 11. Partida irabazteko 4 aukera izango dituzte segidan. Ondorengo 4 tantoetako bat egiten baldin badute, finalean izango dira. Olaranen sakea izango da partidako 5. pilotaka da izan da. Hori ere ongi gurutzatu, oso ondo ari da, sakeak gurutzatzen. Ondo atatzen dago, Olaranek, zatzut. Eta pilota berriarekin aritu denean ere, primeran modatu da. Lopez. Horretaraxe joan da, Olarani aurrean botea eginaraztera. 12. urdinentzat. Pelota berdine, hon urdine eta peloti da pelota da oso ondo. Besti da bizi segun, baina pelota hau untxe da puntu. Ba, puntu, bai. Beaskoetxe.
Ui. Baina ondo sartu du. Etxeto errebote ondotik. Erki jarri gainera. Sartu Lopezek. Etxeto. Horren txeman behar dena. Tanto batera. Oso desberdinak dira bi atzelariak batek. Palankaz jokatzen du asko, besteak berriz. Pilotakada bakoitzean gehiago ustu behar izaten du. Errebotea Olaran entzat, barrura. Beste errebote bat. Leku txarrean jarri du, erreboterako utzi behar Lopezek. Ordoa Olaran. Atzera txitxakaren bila. Ez, du lortu. Tanto izelik, Ui. Sartu Etxeto, zaila sartu du. Baina hurrengo hauez, 13-14 jaun Andreok. Emozioa. Eira. Atzelariari utzi dio. Zaila askoa izan du Nikolasek, baina hurrengoan ezin. Berandu samarra llego da pelota hori. Samarrien. Eta aurretik Olaranek ikusi duzue, hor eskuinez txitxaka izan du helburu. Eta zentimetro batzuekatik pasatu da. Eta hori berriz, hausi egin zaio Olarani. Horlakorik ia bat ere ez du galdu partida osoan, baina garai txarrekoa. Hor pentsatuta joan da, sartu behar diat. Oso behan. Hanketa torriako. Amalauna. Esan dugu lau aukera zituztela. Finalean sartzeko lau aukera jarraian hiruk ies egin diete. Ea orain zer gertatzen den. Seta erabakiko du ondorengo tanto honek, gorrientzat baldima da, partida ere bai. Atzera Olarane. Eraman Beaskotxeak. Etxeto. Santo. Eta hor asmatu ez duenean, errebote luzegia jo duenean, Beaskotxeak leku txarrean jarri du pilota. 15 eta 14, oso zai. Jarritza zeukaten. Oso zail ere, bigarren joko hau, baina buelta eman diote. Lau tanto segidan egin beharra zeukatela esan dizuegu, eta bai egin ere, Felix. Bai, ikusitxe partidu ziren izango ba, baina, bueno, azken horlako pasau itxen dizta. Tantu gogorra jokatu daue, eta, bueno, berezitako azkenin 15 zeina llego da, arretxe berezita. Ez dago zalantzarik. Hor gauzak hainbeste zaildu eta gero batzuetan psikologikoki ustea edo jaistea ere ez da harritzeko izaten. Baina, erabat motibatuta jarraitu dute lanean eta garaipena lortu dute. Eta Imanol Lopez orain gertu xamar pasatu zaigu eta zen neurritakoak ote dira, honek darabiltzan oinetakoak. Ikaragarriak. Atzo, aritu zitzaidan lagun bat aipatzen Fernando Romay. Real Madrileko saskibaloi jokalari izan zenak. Garai hartan ura ere aspaldikoa da, eta garai hartan neurri horretako oinetakorik ez zutela egiten, eta aurreko muturra moztuta aritzen zela entrenatzen. Bai. Gaur egun, bueno, hauek mutil ikaragarriak dira.
Lopez, Irastortza, goiko etxea mutil ikaragarriak dira eta oinak ere alakoxeak dituzte, baina zorionez, Bai, gaur egunean, bai. gaur egun Da askotan Ameriketatik ekartzen duguk horako zapatillak. Ameriketan taia dana dut, zapatillak eta bai erropa eta han. Hemen lortzen espozu, gu Ameriketan dut eginen han lortzen. Zarrik hartzen nik kuinetu zapatak, biharreko zapatak Ameriketatik. Han zaguzan, zen marka nago horatzen, zen marka zan, da oso gonak. Eta hemen eziban lortu berrota zeio, ez da izan da hemen ezaguan behan detaia egin. Eta horren Ameriketan gute ditzen nien, karten otzan. Partida gorra doa eta luze ere bai, ordu bete eta 18 minutu lanean. 528 pilotaka da. Eta orain konzentrazio gorena eskatzen du egoerak. Biziko kantu hauek oso garrantzitsuak dira. Kolpea tira egin dio, baina ez du jo, eta Ormabiko hori kanpora joan zaio Etxetori. Momento txarrien. Bai. Bostadanien eutzi mitzazu tanto egeixa. Egira hortxe duzue, kolpea tira egin dior, baina ez zuen ukituko. Etxetok sartu du, eta gero Ormabikoa, baina... Bertaz oian, Diego bertaz hauan, iertza. Garai zabiatu da, bai. Berriz ere, inzertitantak lehortzen atzeko epailea. Oraindik ere aurreko pilotari bueltak ematen ari da Etxeto. Buruari eragiten, zer egin dut. Olaran, Ormabikoa txapara! Komentzimenduz egin du ba? Bai, da bizkor bota, Fedez egin du, abiadura eman dio. Baina txapara joan zaio. Bi eta eta orain bai. Gauzak oso alde jarri zaizkiela Urdine. Eta azken bola honetan pilota dezente galtzen ari dira, gorriak. Luzegi. Eta Txula. Atzeko kamera bat badugu horratzeatzen hause injustu ere horretarako sei jarritako, espresuki. Txitxakak eta Txulak hartzeko begira. Justo, txap. Zeran orman garnian justuen, errebesakin beti, joten dagoenien atzeko hormie, eta gitsi urten hori zen da Txula. Eta horre erki ikusi dugu, 7 tanto segidan daramatzate orain Urdinek. Eta uste nuen horre Etxetok sartza zoiela, eta gero lagain dago, eskaren momentuan. Olaran... Zer pelota zatu da. Palaster Olaran, atzera... Beste pelota txar bat.
Lau eta huts. Beira. Non jarri duen pilota. Diego Beaskoetxe. Aurreko kuadroetan ez du beste zenbait egunetako distirarik izan, baina beti taktikoki egoki, eta hor pilota txar asko jartzen, bai horretan asmatu dut. Nola izaten diren gauzak. Lau aukera izan dituzte. Partida bukatzeko. Ez dute lortu, eta orain ia ezinezko. Ondo etxeto. Urten. Errebotea Diegorentzat. Luzea, irutik barrura, Lopezi eskura etorri zaio, beste errebote bat. Ondo Imanol. Berak moztu. Olaran. Lopez. Kutxo, zer pelota sortu. Ikain. Hauek aurrelaria. Eskatu Imanolek. Beaskoetxea. Ui, ondo. Lopez Amore eman behar azkenean. Beno, lehen urdinek partidari eusteko, ez etxitzeko meritua izan dute, eta gorriek etxitzea etzatekeen harritzeko izango, baina eutxi egiten diote. Bai. Tantu gogorra jabatu daue, azkenengo, Bai, 34 pilotaka jo dituzte. Eta berriz ere Izardi putzua lehortzera. Jan Olaranen sakea. Erreboteko zulotik eutxi Lopezek. Bote arroa egin eta lautar dira. Lopez. Zortzi terdi bederatzitik eskumaz. Errebotea Olaranentzat. Ertu jarritakoa, Kumpakoran zoragarri txartu du Lopezek. Olaran. Eta horrezin Beaskoetxe. 2 eta 4. Ez da oraindik hau amaitu. Aspaldi hasiak ziren bigarren partidako protagonistak ja kantxaratu behar zutela pentsatzen. Kirol jertxea erantzi eta denak egin dituzte, eta gero berriz ere jantzi beharra izan dute.
Eta orain berriz ere hor daude prest. Bigarren finalerdia jokatu behar duten lau pilotariak. Atera du Olaranek, Luzegi. Txarra. Eta hortxe bukatu da partida. Oso leku txarrean jarri du pilota Diego Beaskoetxeak. 5-2 irabazi dute hirugarren jokoa. Diegok eta Imanolek. Ia ordu terdiko iraupena. Ordu bete, 28 minutu eta 51 segundo. Eta ia 600 pilotaka da, lauren faltan geratu dira. Uste nuke ratxak euki daue, bat hobetotxua beste txartotxua, baina generalin partido oso gogorra eta ona izan dela. Lau pelotarik azkenien maila ona amon daue, eta bueno, hoxe guztat horri da.